Epa, urtsal korta naz, gaur egun buskai kaptura naz, entzungo rein etzalako audientzixin aginduai amarreguneko epin kartzela aurkestea. Atzo gabaz, ertzainak etxea junzin, neu atxilotzea asmoaz, adibidi hori estatuk lengu eskemetan segi itxenda dela, nik ikusitxe konponbide garaxe dala, estrategisa horrea zamatxu berdela, desetzen dut. Bai xakun, amabitxer dixetan, alamedan, erritxarrok eta lagunakin antxegongo nazela, tagertzea, danon artin lortuko.